lehenengo eta behin udaltalde moduen, guretzau zemon eskerrak gurekin 2 urtetan zehar egon diezen kultura eta kultura jente guztiei, ze egia esan urte latz bixen dire, nun gauzak egon gara prestatzen, aurrera eramaten saiatu gara, batzutan bertan bera itxi behar izan ditugu, beste batzutan moldatu izen gara egoerari, eta beti auki dugu elkarrean jente pilo bat laguntzen, hori dana aurrera erutia eta ni pentsetan dut, oso garrantzitsu edala esker ona adieraztie zentzu horretan. Guri batez be gustatuko litzaiguke herri mailan irteten diezen proiektuek ero sortu aldiezen proiektuek aurrera eramatia eta hori indartzia. Sarritan pentsetan dugu kontzertu handiak edo antzerki obra handiak balore bat emote oskule, baina gu pentsetan dugu indarrak gure baloretan parau behar dugu zela eta horrek gauzak aurrera eraman. Hurrengo pausuek, batez be guk ikusi dugu 2 urtetan zehar Otxandizon kirola eta kultura kriston pisu hartu da bezala, orduen banandu ibon behar dugu zela pentsetan dugu eta bakoitzari dagokion tokia emon eta bere protagonismoa emon. Orduan, azken urtean erabaki dugu kirola eta kultura apur bat banantzea gure egunerokotasunien. Eta, klaro, ni kultura dagokidanez, gure hurrengo erronka da, kultur talde, orain hasi gara elkarrizketa batzuk egiten kultur taldeekin, diagnostiko bat aukiteko zelan dagoen talde bakoitzak, eta hortik aurrera gureko gendun sortu mahai iraunkor bat. Proiektu txiki zein handiak tratatu, aztertuko doguz eta ikusiko dugu zeintzuk erongo direzen aurrera, zeintzuk ez, eta zeinek moldatu beharko ditugun hemendik eta aurrera, baina hori gure proposamena da batzorde iraunkor bat sortzea.